Gaurtik aurrera COVID ziurtagiria erakustea derrigorrezkoa izango da Euskal Autonomia Erkidegoko eremu itxi gehiagotan. Hain zuzen, jatetxeetan, ospitaleetan, adinekoen egoitzetan, kiroldegietan eta eremu itxietan antolatzen diren kultura ekitaldietan sartzeko eskatuko dute pasaportea. Argi berdea eman dio auzitegiak Eusko Jaurlaritzaren eskaerari eta salbuespen bakarra ezarri du. Aire zabaleko kirol ekitaldietan ez da pasaportea erakutsi beharko futbol zelaietan esaterako. Urtarrilaren 31 arte egongo da indarrean pasaportearen derrigortasuna. Dena den, pandemiaren bilakaeraren arabera, dekretua luzatu, aldatu edo baliogabetzea erabakiko du Eusko Jaurlaritzak. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak 15 ditu gaur, asteazkena da eta horixe da eguneko lerroburu nagusiena. COVID ziurtagiria ezarri dela, edatu dela beste eremu batzuetara eta gaurtik aurrera derrigorrezkoa izango dela ura erakustea eremu jakin batzuetara sartzeko. Hugo Mayor, Iker Baskeko EHUko ikerlaria izan genuen atzokoan, gurean gaur magazinean, eta hauxe da COVID ziurtagiriaren gainean estandakoa eta besteak beste azpimarratu zuen bestelako neurri batzuen beharra. Arekin nahi danek ditu da kutsatzeak egotea barneko lekutan. Baino badakigu distantzia mantenduta barneko lekuetan aireztapena nahiko badago, eta da kasua orain nahiko balore bajoan dagoela neurgailua, badakigu kutsatzeko arrisku oso txikia dela. Orduan bada modu bat jendeari eragotzi beharrean leku batzutara sartu, da leku horiek seguruagoak egitea, eta hori da Asturiasen apostua egin dute, esatea ez diogu inori eragotziko sartzea, baizik eta lekuak seguruak egingo ditugu. Eta hori bada modu bat, kutsatzeak asko ekiditzeko, ze badakigu barne lekuetan, 20 aldiz kutsatze gehiago ematen direla, kaleetan baino, eta hori lotuta dago batez ere aireztapen nahiko ez egoteagatik. Era berean, Bilboko kaleetara atera gara herritarren iritzia zein den jakiteko. COVID ziurtagiriaren gainean galdetu diegu herritarrei eta baita ere Eusko Jaurlaritzaren kudeaketaren gainean. COVID ziurtagiria eremu itxietara zabaltzeko neurria indarrean sartu da. Hala, ziurtagiria eskatu ahalko dute ostalaritzako eremuetan, zentro soziosanitarioetan, zahar-etxeetan, kiroldegietan, kultur ekitaldietan eta espetxeetan. Beti ere azken 14 egunetako intzidentzia tasa 100.000 biztanleko 300 kasutik gorakoa bada. Orain arte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ziurtagiria eskatu ahal zen, aizia eta dantza uztartzen dituzten establezimenduetan, pub eta taberna berezietan, eta 50 pertsona baino gehiago hartzeko baimena duten jatetxeetan. Hala, Hamaika telebista Bilboko kaleetatik ibili da COVID ziurtagirien inguruan herritarrek duten iritzia ezagutze aldera. Bueno, ni badekot, behar bada, ondo dau. Neurri guztiak ondo dauz? Ondo dauz, nire ustez. Bale, honeko goratzen dit, horrein dela gitxi Igor Meltxorrek idatzi zuen mobidatxo bat, nola azokan egon zirela txandak, 1.200 pertsonako txandak, guztira 25.000 pertsonako zirela, eta bien bitartean, anoetan bildu zirela Real Sociedad kontra Real Madrid, pues akit 37.000 persona eta bar, iruditzen oso selektiboak direla movida hauek eta ez direla egiten oso... Ez direla egiten benetan osasun neurriengatik, baizik eta ekonomikoki ere interes horiek bilatuta egiten direla. Aquí nos hemos vacunado todos, entonces la vacuna al final pensábamos todos, ¿no?, que era un poco la salvación o la cura de todo esto, ¿no? Y al final pues creo que no ha valido de mucho. Tristura matei, baina ulertzen dut babes kontu bat dela. Badirudi dago erderaz esa era de más vale prevenir que luego lamentar, así que ulertzen dut. COVID ziurtagiria musukoa edukiaren muga, pandemia hasi zenetik Eusko Jaurlaritzaren kudeaketaren inguruan ere galdetu die Hamaika telebistak herritarrei. Danak edozer pertsona, edozer instituzio ante lo desconocido egiten du nahi duena, ahal duena, nahi eta ahal duena. Beste pandemia badago segurazki hobeto egingo dute.
podido superar una vacuna, yo creo que al final solo están buscando métodos que al final solamente nos están haciendo prohibir, o sea, nos están cohibiendo a hacer cosas, ¿no? Al final, yo creo. Nik uste dut dabizela Amazonia zeharkatzen, orduen ez dakizie, inop ez daki. Ni enaz ez dekot argudiorik esateko txartoin jauenik, ez osoin ondo dauenik. Zen zait, ez diztuztela eukin interes komunak edo jendearenak begipuntuan, baizik eta izan direla asko ere gehiago ekonomikoak, orduanik esango nuke Jaurlaritzak ez duela oso ondo jokatu. Iritziak iritzi, koronavirusaren izurriaren goraldi betean kokatu behar da COVID ziurtagiriaren edapenari buruzko afera. Izan ere, marka guztiak hautsi dituzte azken asteotako positibo kopuruek. Bitartean, birusaren transmisioa gorantza doa eta ospitaleetan eta osasungintzan oro har presioa nabaritzen hasia da. Bada Gotzone Sagardui osasun sailburuak iragarri duenez, premia berezirik ez duten lehen mailako arretako kontsultak atzeratuko dira. Eta erabaki horren aurka protesta egitera deitu du ESK sindikatuak biharko Araban izan ere. Berarekin hitz egingo duguen, zuzen Imanol Rodriguezekin, ESK-ko sindikatuko arduraduna da, eguerdion? Eguerdion, eskerrik asko. Ikusten dugu ez, berriro ere pandemia egoeran, berriro ere murriztuko da lehenengo arreta hori, nola hartu duzue osasun sailak hartutako erabakia? Bueno, aldez aurretik parkatu, ez bakarrik esatea, ESK sindikatuak, baina hori Arabako lehen arretako gainontzeko sindikatuak ere bertan egongo direla. Bai, guretzako erabaki okerra da, ditugun beharrei kontra egiten dion erabakia. Bai, inbertsioa gehien falta dugunean, murrizketekin datoz. Eta oso ahul dagoen lehen arretari beste kolpe bat ematean. Praktikan horrek zer esan nahi du, patologia kronikoak dituzten milaka pertsonek beste bine ere osasunerako eskubidea mugatuta ikusiko dutela. Izan ere hori da, ez? Nola ulertu daiteke osasun larrialdi egoera batean zerbitzuak murriztea, ez? Izan ere kontuan hartuta baita ere bestelako patologiak dituzten herritarren prebentziorako behar hori ere dagoela, ez? Bai, egia da, prebentzioa gainera da lehen arretaren oinarrizko zeregin bat, eta gaur egun COVID-arekin, dituzten lankarrekin, prebentzioa ezin da ondo egin, eta leku gutxi geratzen da prebentziorako. ESK sindikatutik ulergaitza egiten zaigu erabakia, baina, bueno, hau, ez dakit, atzean urteetako inbertsio, aurrikuspen eta plantilla falta da honen atzean, ez da gaurko gauza. Gogoan izan behar da, pandemia baino lehen, grebak egon zirela. Pandemia horretik gaizki zeuden gauzak, eta orain okerrago. Osakidetza esietan antolatzen hasi zenetik lehen arretak pisua galdu joan da. Erabakiak hartzeko guneetan eta aurrekontu aldetik. Berezkoa duen osasun sistemaren erdigunetik atera egin dute lehen arreta. Aipatu duzu, hilabeteak direla, aspalditik salatu duzuela lehen arretak bizi duen egoera hori, izan ere, zein da zehazki langileen egoera? Lankargaren aldetik, ordutegien aldetik, zein da langileek duten egoera? Bueno, egoera kaskarra oso txarra, pandemia horretik plantilla itolarrian bazegoen, imaginatu orain, agortuta, haserre, nekaturik, ezintasunak jota, pandemia horreko lankarrak egizkoak baziren, orain COVID-arekin, eta COVID kasuen kudeaketarekin eta jarraipenarekin, okerrago. Beti hitz egiten dugu zioen okupazioi buruz, baina hori importantea da, baina pentsa behar dugu COVID kasuen gehiengoa, ospitaletan ez daudena, zioetan ez daudena, lehen arretak kudeatzen dituela. Eta orain, azternaren faltarekin, egoera okerra godoa. Apirilean genituen erdiak ditugu orain. Orain, aztarnatzaile askoz gutxiago ditugu. Eta orain dela 2 hilabete gutxi gora bera, 4.000 langile utzi zituen kalean Osakidetzak. Esateko ere, beti ari direla esaten mediku falta dagoela lehen arretan, medikuak
ez dira falta. Ikusi besterik ez dute egin osasungintza pribatuan medikuak ez dira faltan. Hori lehen arreta erakargarri egin behar da berriz. Eta horretarako egonkortasuna bultzatu behar da, lan baldintzak hobetu, eta lan hori Osakidetzak ez du egin. Egoera guzti hori salatzeko eta eskaera guzti horiek berriro ere plazaratzeko biharko deitu duzuen mobilizazio hori, ezta, lehen arretako zentroetan Araban. Bai, merezi dugun lehen arretaren alde borrokatzera deitzen ditugu langile guztiak, baina baita herritarrak ere. Oso importantea da, hau ez da bakarrik langileon gauza bat, hau da guztion gauza, guztion etxea defendatu behar dugu, osasun etxe hori defendatzera ditzen ditugu, bihar Araban, ordu batetan, osasun zentru guztietan, baina Euskal Herri osora nahi eta nahi ez zabalduko diren mobilizazioetan ere parte hartzera ditzen ditugu langileak eta herritarrak. Mezu horrekin geldituko gara, Imanol Rodríguez, SDK sindikatuko delegatua, eskerrik asko egoeraren berri emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta beste gai batzuei helduta, Zumarraga eta Beasain arteko tren zerbitzua berrezarri da dagoeneko. Ostegunean gogoratu uholdeen ondorioz luizi bat gertatu zela eta harrapatuta gelditu zela trenaren aurreneko bagoia. Trenean zihoazen 15 pertsona eta gidaria onik atera ziren eta ez zen inor zauritu. Eta argindarraren prezioak marka berri bat hautsi du gaurkoan Hego Euskal Herrian 291,73 euroan da megabat ordua. Errekor historiko berria da, urriaren 7koa gaindituta. Ordu tartei dagokionez, preziorik altuena gaueko 9etatik gaueko 10etara ordainduko dena da. Abenduko bataz bestekoa 221 eurokoa da megabat ordua, eta horrela jarraituz gero, urriko datuak gaindituko lituzke, inoizko hilabeterik garestiena izan baitzen. Eta jarraian Bilbora joko dugu, izan ere Bilboko Alde Zaharreko eraikin bat osorik erosi baitu jabe handi batek, eta Erribera kaleko 9. blokea da hori hain zuzen ere, eta bertan bizi diren familiek gaur utzi beharko dute beraien etxe bizitza. Operazio espekulatibo honen ondorio zain zuzen ere. Bertara joko dugu, bertan baitago Nerea Alkorta, bizilaguna da bera, eta baita ere Adur Etxegorri, etxe bizitza sindikatuko kidea da. Eguerdion bioi. Eguerdion. Goizean zehar agerraldia egin duzue, zuen egoeraren berri emateko, baita ere protesta ekitaldi bat egin duzue. Nerea, izan ere zein da zuen egoera oraintze bertan?
egoera aurre ikusita zegoen bezala, gaurko data gendeukan etxea utzi eta giltzak entregatzeko, eta hori da egoera. Giltzak utzi ditugu, baina aurretik ze sindikatuarekin batera eta hainbat auzokideekin batera, agerraldi bat egin dugu, pixka bat isilpeko kaleratze honen aurrean, publiko egiteko eta kalean gaudela, kaleratu egin gaituztela, esateko 19 urte, nire kasuan 19 urte ondoren. Izan ere, isilpeko kaleratzeak ditzen zaie horrelako prozedurei, ez dela ez ordaintzeagatik kaleratze bat, baizik eta espekulazioaren ondoriozko kaleratze bat, hain zuzen, izan ere, zuek eta bestelako familiek bertan bizizaretenok alokairu bat izan duzue gaur arte, baina gertatu dena da, jabe berria etorri dela ez, eta bertan bera gelditu dela. Zer gertatzen da zehazki egoera hauetan, Adur? Egoera hauetan, oin bauz beste bi familia hemen geratzen direnak, eta printzipioz familia hauek bauzkate kontratu bat, beste urte batzuentzako, eta jabiak legez subrogatu beharko luke kontratu. Subrogatu edo, respetatu beharko du kontratu. Baina, jakin badakigu, legez kanpo modu asko dauzela auzokidean molestatzeko edo kanporatzeko. Beraz, guk etxebizitza sindikatu moduan, hemen adi egongo gara, hemen beste auzokideekin gauzela, borrokan, eta bai exigituko diegu jabia, errespetatzeko bai kontratuak, bai iraupeniri dagokionez, eta bai alokairuen prezioa ez igotzea. Eta beste aldetik, badakigu berak nahi duela erreformatu eta berriztu eraikina, eta gauza guzti hauek kalifikatzeko edo eraberritzeko obrak adostea oin geratzen diren auzokideekin. Hau dira gure exigentziak eta espero dugu errespetatzea eta beraz bestela borrokatuko dugu. Beraz, oraindik ere ez dago dena galduta, ezta? Beste bide batzuk badaude oraindik ere. Hori da. Horrelako prozesu espekulatiboak ez dira bakanak, ezta? Gure herri eta hiriburuetan geroz eta gehiago ateratzen dira argitara, eta izan ere etxe gehiago daude iragarrita hurrengo asteetarako baita ere Bilbon bertan, ASET sindikatuko, etxebizitzako sindikatuko kideak zarete biak, zein mezu helaraziko zenukete? Bai, efectivamente, gure auzoetan be esatea egoera hori ez dela berri, etxebizitzaren arazoa aspalditik etortzen dela, baina egia da krisi sanitario eta ekonomiko honek agravatu arazo hori. Guk sindikatu moduan bauzkagu hiru kaleratze, baita Bilbozarren, proiektuak espazio hori esateko ostiral honetan daukagula asamblea ireki bat, eta gero beste bat San Franen auzoan, nun Sabadell bankuak nahi duen gure kide bat kanporatu. Mesua da, guretzako, atzo ikusi genuen moduan, instituzioen partetik ezin dugu espero ezer, atzo justo atzera bota zuten etxebizitza mugimendu, etxebizitza sindikatu eta maister sindikatu proposatutako legeak. Beraz, instituzioak eta klase jabedunen partetik ezin dugu espero ezer, beraz guk antolatu behar gara, guk batu behar gara gure auzokideekin eta jarraitzea etxebizitza problematika erradikalizatzea eta klase borroka plazearatzea, klase elkartasunaz eta auzokidentzaz. Hortxe, gelditzen da mezu hori. Eskerrik asko gaurkoaren berri emateagatik Nerea eta Adur eta animo asko. Eskerrik asko. Eta politika gaiai helduta, Nafarroan euskara lege berria lortzeko adostasunak bildu nahi ditu Euskalgintzako Kontseiluak. Eskubideak murriztu eta mugatzen dituen Nafarroako euskararen legeak 35 urte bete baititu gaur. Eskubidetan oinarritutako lege berri baten beharra nabarmendu du Kontseiluak eta horretarako adostasun zabala lortzeko eragileen
elkarrekin biltzeko eta lantzeko konpromisoa hartu du. Legeak Nafarroako euskaldunen eskubideak bizi diren tokiaren arabera mugatzen dituela eta euskararen normalizazioan Nafarroan atzera pausoak ematen ari direlako kezka azaldu du Paul Bilbao, Kontseiluko idazkari nagusiak. Euskararen legeak 35 urte bete ditu, ez gatoz ezer ospatzera, baizik eta beste urte batez salatzera gaur egun Nafarroan herritarrei hizkuntza eskubideak bizi diren herrien arabera aitortzen zaizkiela. Iruditzen zaigu, ez dagoela eskubiderik herritarrak bizi diren lurraldearen arabera bereizteko, eta esan bezala justizia hori daramagu salatzen azken 35 urtetan, eta halaxe jarraituko dugu harik eta lege berri bat onartu arte. Era berean, Euskalgintzaren Kontseiluak eta Hezkuntza Komunitateko agente desberdinek euskararen inguruko adostasun historikoa aurkeztuko dute biharkoan Gasteizen eta bihar hain zuzen izango dugu hementxe magazinean Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia gai horren gainean hitz egiteko ordu batetik aurrera izango dugu. Eta Nafarroan jarraituta hitzarmen ekonomikoa berritzeko adostasuna lortu dute Nafarroko gobernuak eta Moncloak. Hitzarmen ekonomikoa eguneratzeko lehen urratsa da hori, ofizialki astelehenean bilduko da negoziazio batzordea eta orduan sinatuko da ituna. Bi gobernuek adostu dute azken aldean onartutako zerga berriak eranztea hitzarmen ekonomikoari. Nafarroak haien gaineko eskumena izan dezain. Finantza harremanen gaineko Tobin tasa eta teknologia multinazionalen gaineko Google tasa dira horiek. Eta era berean, bez zergaren doikuntzak ere berritu dituzte. Eta gaurko egunean zehar ere eztabaidatu eta bozkatuko dituzten Nafarroako datorren urterako aurrekontuen gaineko osoko zuzenketak. Atzokoan egin zuten horixe bera Euskal Autonomia Erkidegoan, Eusko Legebiltzarrean hain zuzen, eta osoko zuzenketak atzera bota zituzten. Udane Arbeo. Gai zerrendako puntu bakarra, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eusko Jaurlaritzak aurtengo hazkunde ekonomikoaren aurreikuspena puntua jaitsi du. Irailean barne produktu gordinaren 6,7ko igoera finkatu ondoren 5,6 apaldu du orain ekonomia sailak. Pandemiaren harira susperraldiak eragindako albondorioek osagai batzuen eskazia eta energiaren garestitza direla medio 1,1 puntu kendu dizkio Jaurlaritzak irailean finkatu zuen goraldiari. Que pasa del 6,7% previsto en septiembre al 5,6% actual. Aldiz, Pedro Azpiazu sailburuak adierazi du 2022an 6,7 egingo duela gora barne produktu gordinak, irailean aurreikusi zutena baino 30 gehiago. Eguneratze hori Eustaten hiruhileroko kontu ekonomikoak argitaratu eta ekonomia zuzendaritzak aldagai esogeno gisa erabiltzen dituen datok bildu ondoren eginda. Nola nahi ere aurreikuspen horiek ez dute aldatzen Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuaren diseinua. Izan ere barne produktu gordin nominalaren 9,9%rainoko igoera ere jasotzen dute. Seinalotuta baitago EAEko aurrekontuan jasotako diru sarrera justifikatzen dituen diru bilketarako gaitasunarekin, ekonomia sailak adierazi duenez. Testuinguru honetan Legebiltzarrean Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuei aurkeztutako osoko zuzenketak atzera bota ditu EAJren eta PSren gehiengoak, EH Bildurekin itxitako akordioari esker. PP Ciudadanosek Elkarrekin Podemosek eta Voxek aurkezturiko osoko zuzenketak ziren. Oposizioaren ustez ez direlako Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak behar dituzten aurrekontuak. Estos presupuestos creemos que representan otra oportunidad perdida. Consideramos que son timoratos y escasos. EH Bildurekin hainbat konpromiso eta 253 milioi euroko balioa duten aldaketak adostu ondoren iritsi da akordioa. Tramitea hau gaindituta abenduaren 23an onartuko du Euskal Legebiltzarrak 13.000 milioi euroko aurrekontua. Bestalde, torturaren aurkako mundu erakundeak migratzaileek jasaten dituzten irainak, indarkeriek eta xantaiak bildu ditu. Pertsonen trafikoa, prostituzio behartua, bortxaketak, indarkeria eta xantaiak jasatzen dituztela argitaratu dute. Hori jasan behar izaten dute migratzaileek Afrikan eta handik Europara egiten dituzten bidaietan. Tortura Afrikako migrazio bideetan etapa guztietan dagoela adierazi du torturaren kontrako
Iraunkorreko munduko erakundeak. Txostena 2 urteko lanaren ondorio da eta hura osatzeko hainbat testigantza entzun dituzte. Abusuen eta torturen atzean mugako agenteak eta talde kriminalak daude batez ere. Eta nazioartearekin jarraituko dugu, Berosa Atrustegi kazetariaren eskutik, eguerdion. Eguerdion. Mexikora begiran jarriko gara, migratzaileen egoera aztertzeko hain zuzen izan ere, egoera kezkagarri izaten jarraitzen duela egun batzuk izan zen istripu hilgarria, entzutetsua, Chiapasen, eta bitartean Joe Bidenek migrazio geldiarazteko plan bat abiatu du, Mexikon gera zaitez lelopean. Joe Bidenek kargua hartu zuenean antza pentsaezina zirudien Trumpen bidetik jarraitzea. Hala ere, migrazioen aferari dagokionez neurri krudelenak martxan jarri ditu López Obrador Mexikoko presidentearen onespenarekin. Hemendik aurrera, Estatu Batuetako hegoaldeko mugara iristen diren asilo eskatzaileak Mexikoko mugan dauden hirietara bidaliko dituzte. Bertan, baiarekin elkartzeko zain geldituko dira. Itxaronaldia baina ez da batere xamurra izanen, zaurgarritasun egoeran geldituko diren hauek, estortxoagatik eta baiketengatik arriskutsuak diren hirietan bizi beharko baitute ordura arte. Izan ere, migrazioak azken aldian badu beste kausa gehigarri bat ere, horixe da kafearen krisia deiturikoa, zer ari da gertatzen, izan ere, Hego Amerika guztira hedatzen den krisia omen da. Batez ere, Erta Amerikako herrialde askoren barne produktu gordinaren 100% altu bat kafearen menpe dago. Gauzak horrela azken urteetan nazioarteko prezioek behera egin dute, Brasil bezalako herrialdeen produkzio masiboagatik. Hortaz, nekazarien irabaziek ere beheranzko joera izan dute. Hori gutxiez eta 2020ko eta Iota urakanen ezetasunak larroia izeneko patogeno fungiko bat indartu eta honek laborantzak suntsitu ditu. Kafearen negozioak errentagarria izateari utzi dio askorentzat eta familia honitz migraziora bultzatu ditu. Eta bestalde, Veronika, Hego Amerikataik datorren oihartzun handiko beste albiste bat, horixe Txilen, izan ere duela gutxi onartu du Txileko gobernuak pertsonen, genero, sexu berdeko pertsonen ezkontza hain zuzen. 2017an Michelle Bachelet orduan lehendakari zenaren proposamena izan zen eta aurten 4 urte beranduago onartu da. Gainera legeak ez du bakarrik ezkontza onartzen, filiazio eta adopzio ere onartzen ditu. Hala ere, pauso historioko honek alderdi moderatuenak sumindu ditu. Berosa Atrustegi, eskerrik asko berri hauek emateagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izango dugu Lide Amilibia, Eusko Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburu ordea da bera. Tarte bat eta jarraian gara bueltan. Haupa, gu Katalin eta Ane gara, J. Martinako kideak, eta bizi musika saioan gure hemen egon nahi nuen edo eskanta aurkeztu gureko genuen. Oier Beldarrainek egindako bideoklipa da hau, eta gizarte individualista honetan elkarren beharrari eta elkartasunari abestu nahi dio. Animatu saioa ikustera eta gozatu. Noizko itxutu naute, herri horriak ikusi arte, atzetik goazen okerrak zuzen. Noizko itxutu naute, herri horriak ikusi arte, atzetik goazen okerrak zuzen, eroritakoa guretzat batzen. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen hautamalez. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen hautamalez.
trukeak, elkarri ateratako labanak. Ikusi ditu gure eskuetan, ezin izan gaitu itxutukeak, elkarri ateratako labanak, eta lotu gaituzten kateak. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen hau tamalez. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen hau tamalez. Eta egunero legez, elkarrezketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Lide Amilibia, Eusko Jaurlaritzako Gizarte Politiketako sailburu ordea. Eguerdion, eta ongi etorria Hamaika telebistara. Eguerdion, bai. Aktualitatearekin hasiko gara, lehenik eta behin, izan ere atzokoan Beatriz Artolazabal sailburuak Euskadiko enpresari gazteen saria banatu baitzuen, Zurine Benavente izan zen sariduna, emakume bat. Emakumeak zen nolako bidea dugu horrelako sarietan, bide honetik goaz? Nik uste dut gero eta papel handiagoa daukagula eta gero eta emakume gehiago ikusten ditugula sari hauetan eta beharrezkoa da. Dano dakigu, urratsak ematen ari garela, baina oraindik hainbat arlotan oso atzera gabiltzala eta oraindik argazkietan oso nabari dela enpresa baten zuzendaritza kontseilua edo beste hainbat arlotan ere, baita politikan ere batzutan agertzen dira gizonezkoak bakarrik eta nik uste dut pixkanaka urratsak ematen ari direla. Emakumez ari garela, duela aste batzuk izan zen, indarkeriaren aurkako egun hori eta emakundek fokua jarri zuen adineko emakumeen aurkako indarkeria horretan, isilpeko indarkeria horretan. Bai, argi da, gaur egun indarkeria oraindikan ere emakumeak jasatzen dugu, eta hori onartezina da, baina garai baten oraindik eta gauzak askoz ere zailago zituzten. Eta ekonomikoki dependentzia baldin badaukazu zure senarrarenkiko eta senarra tratu txarrak ematen baldin badizu, oso zaila da hor erabakiak hartzea. Eta beste alde batetik, baita ere, nik uste dut instituzioetan badagoela gaur egun beste sentsibilizazio bat eta beste baliabide batzu daudela denuntzia jartzen duten emakumeak hartu eta babesteko. Eta garai baten ez zauden horrelakoik. Izan ere, pixkanaka ikusten da horixe bera ere, alaketak geroz eta gehiago direla, baina hortxe dago koska, ez izan agian baden indarkeriaren gehiagizkoa, indarkeria gehiago dagoela, ala salaketa gehiago jartzen direla. Hor ikusi daiteke bi ikuspuntutik, alde batetik esan dezakezu, hainbeste esfortzu, hainbeste lan eta ze emaitza txarrak, ez? Pentsa dezakegu baita ere, zorionez sentsibilizazio egiten dalako eta jendea enteratzen dalako eta aurrera pauso ematen du eta salaketa jartzen du, badakielako atzetik egongo dala babes bat, eta ez dala gero bakarrikan sentituko eta badagoela apoio hori. Adineko emakumeen gainean hitz egin dugu, baina adinekoen zein irudi dugu gizarteak? Aurreiritziak eta estereotipoak pasabalduta daude gurean ere? Adineko hitz egiten dugu adinekotaz eta osotasunean, nik usten dut gero eta zorionez bizi kalitatea hobetzen ari da eta esperantza ere gero eta gehiago bizi gea. Badaude adineko batzuk oso ondo mantentzen direnak eta adineko multzo hortan ere partitketa batzuk egin beharko genituzke eta aurrera begira egin beharko ditugu. Baina orokorrian ikusten dut horrelako gizarte itxurak, gaztetasunak, hainbesteinoko indarra dauka, bai adinak ematen dizun gauza on asko, egoteko beste patxada bat, esperientzia, jakinduri hori beste era batea transmititu eta igual ez direla hain kontutan hartzen. Nik usten dut estereotipoien aurka
mugitu behar garela, eta gaur bertan egon gera Euskadiko adinekoen batzordeko kideekin, eta komentatzen gendun, 2022 begira, kanpainantxon bat edo estereotipoen inguruan egin beharko gendukeela. Adineko ez hitz egin dugu eta baita ere aurrei buruz hitz egin behar dugu. UNICEF bezalako erakunde batek 75 urte bete baititu berriki eta berak erakundeak eginiko ekarpenak zein launako garrantzia izan duten ezta aurren eskubideetan. Hala ere oraindik ere badago egitekoak, ezta? Zalantzari gabe, komentatzen dezuna, UNICEF erakunde potente bada, azken finean aur eta nerabeen inguruan lan egiten dutenak, eta 75 urte da mazkite ez, lan hori egiten. Gu zorionez, UNICEFeko ordezkari badaukagu, elkarrizketa zibilaren mailan, bera esertzen da, eta bera beste batzuk ere badaude, aurren abotza eramaten dutena, baina bera oso aktivista da, beste moduik ez dagoelako, eta gaiak eramaten ditu, aur eta nerabeen gaiak, ez? Eta oso positiboa da, elkarrizketa mai hortan, UNICEF bezalako erakundeak egotea, ze azkenian oso mai praktikoa dira eta elkarrizketa sendo bat egiten dalako. Aurren eskubideak bermatzeko proiektu pilotu bat jarriko da martxan datorren urtean, hain zuzen Barnahus proiektua, eta horixe da sexu abusuko kasuetarako, ezta? Zertan datza zehazki proiektuak? Nik uste dut oso proiektu beharrezkoa eta proiektu polita dela, ondo egin behar dugula. Azken finean, hor lortu nahi duguna da zerbitzu desberdinak, baliabide desberdinak aur horren inguruan jarri. Aurrari berbiktimazioa ekiditu. Eta hortarako, entorno oso atseginak sortu eta bera komodo egongo dan leku baten probak egin, profesionalak eraman, iaia gehiegi galdetu gabe, bere kabuz informazioa lasaitasun baten atera, ez? Eta gero, atera, berarekin elkarrizketatu eta zer daukan esateko, ez? Modelo honek ere badauka beste potentzial bat, ez? Hor egiten diran elkarrizketak eta gero juizioan, epaiketan balio izaten dute. Eta hori ere oso garrantzitsua da. Adin txikikoak ez du jun behar epaitegira, ez du berriz ikusi behar tratu txarrak eman zizkion persona hori, eta nik usten dut da hola oso bideratuta ongizatearen inguruan, aur horrek, aldik eta hobetuen sentiaraztea. Aurren aurkako sexu abusuak ere bada gai bat eskutuan dagoena, ezta? Zeintzuk dira datuak Euskal Autonomia Erkidegoan? Datuak ez dira erreza izaten gai hontan ateratzea. Ze iskutuan dagoen gai bada, eta nik usten dut izeberreko punta bakarrikan ikusten ari garela. Baina, esango genduke, nazioarteko estudioak direla, eta bostetikan batek jasatzen duela sexu abusoak, ez? Horrek esango luke, Euskadin 2000-tikan 4.000 ume ditugula sexu abusuak jasan dituztenak. Zergaitik handa zaila? Azken finean oso gutxi denuziatzen dalako, eta 5 kasutikan 4 inguruko familikoak direlako. Eta hori egiten da, abusu hori praktikatzen da, gehienetan indarkeriari gabe, ze konfiantzako persona bat izaten da. Orduan, oso gai gogorra da, oso sentsibilizazio handiarekin tratatu beharreko gaia da, eta hortarako beharrezkoa da profesionalak oso trebatuta egon, formatuta egon, eta umeari behar duen bezala tratatu. Eta noiz aurre ikusten da, eredu hori, Barnahus eredu hori indarrean sartzen hastea?
Datorren urtean, esperientzi piloto batekin hasiko gara eta Gasteizen egingo dugu. Ja taldeak sortzen ari gara formakuntza hori lehenbailen hasteko, eta pentsatzen dugu urtea bukatu baino lehenengo taldearen, lehenengo bilera izango dugula. Giza eskubideen gainean ari gara, aurreko ostiralean izan zen giza eskubideen aldeko nazioarteko eguna. Zein da argazkia Euskal Autonomia Erkidegoan? Giza eskubideen arloa oso arlo zabala da, eta leku askoetatik hartu daitekena eta ikuspuntu desberdinetatik. Guk oso sail zabala dakau gure saila, gizarte politika, berdintasuna, giza eskubideak, justizia, dana. Danok egiten dugu bat giza eskubideetan, eta hori da gure amonkomunean daukagun gai garrantzitsu bat. Guk azkenian bilatzen duguna da berdintasuna, pertsona guztiak berdin tratatu izatea, eta berdintasuna aukera izatea. Bai anistasunaren ikuspuntutik ari bari bagera, edo beste arlotatik baldin bagera, danok berdin tratatu izanak izatea. Pobreziaz ere hitz egin behar dugu, horixe berari ere, gai honi ere heltzen diozue zuen sailean. Pandemiak ondoriorik ekarri aldu herritarren ongizatean? Bai, nik uste dut oso pandemia gogorra eta luzea izaten ari dela, eta zaurgarrienak, nola okerren pasatzen ari direna. Nik uste dut gizarte osoan izan duela eragina, baina badaude kolektibo batzuk benetan asko sufritu dutenak eta oraindikan ere sufritzen ari direna. Eta gure arloan saiatu izan gara beraien gana zuzenean jo eta beraiei programa desberdinak martxan jarri, saiesteko aldan neurrian beraien ondo ez hori, ez? Izan ere hainbat programa jarri dituzue martxan azken aldian, horietako bat da azken sarea indartzen, lehen urratza baita ere, zenolako balorazioa egiten duzue programa hauen gainean, eraginkorrak dira? Bai, beitu, gu pandemia sortu zanean eta aurreko galderan komentatu didazun hildotik ikusten gendun bi bide bezala, martxan jarri behar alde batetikan udalekin programak eta hortarako gendukan baliabide bat dirala gizarte larrialdetako laguntzak, eta udalei finantziazio bat helarazi behar genioela, beraiek ezautzen dutelako inor baino ere hobeto ze behar dituzten beraien herritarrek, ez? Eta hori zen, martxan jarri gendun hildoetako bat. Eta hor, beraiekin lan egin gendun, eta diru hori banatu zen herri guztien artean. Eta gero beste bat izan zen, hirugarren sektoreko jendearekin eta erakundeekin. Ze beraie daude kalean eta beraiek dakite benetan zein edo ze kolektibo da hon okerren pasatzen, ez? Eta hor, identifikatu genitun kolektibo desberdin. Nik adieraziko ditut 3 eta programa horiei zuzenduta. Lehen urratza, zu komentatu duzun programa hori, etxegabekoei zuzenduta zegoen programa hori. Eta dago, zergaitik hangoendikan dago, balorazio oso positiboa izan zalako, eta azkenian lortu gendulako kaletikan ateratzea hainbat eta hainbat etxegabeko. Danok etxeetan sartu zizkiguten, sartu ginen, baina batzuk ez dake etxerik, ez? Eta orduan, realitate bat gure begi aurrean gertatu zen, etxegabeko gehiago zegoela gu pentsatzen genduenak baino. Horrei erantzun bat eman genien, eta gero erantzun hori, hasieran izan zen, altzan moduan, ez? Polideportibotan eta horrela, baina gero, hori edanak normalizatzen jundian bezala, etxeetan eta eraman ditugu baliabide desberdinetara. Eta hori izango litzake lehen urratza. Eta esaten dizuten bezala, balorazio oso positiboa izan du, eta gaur egun aigera pentsatzen, ezoizko egoera batetik nola pasa ohiko egoera batea eta pertsona horiek bidean ez galdu. Bidean jarraitu eta atendituta jarraitzea.
Beste kolektibo bat izan zen, asko eta asko beraien bizimodua ateatzen ari ziren oso era duinean, baino kontraturik gabe, gizarte segurantzari gabe, altzen moduan, ez? Claro, hau pandemia etortzen danean, gelditzen dira ezer gabe eta inungo babeseari gabe. Claro, eta horiek askotan ez dituzte betetzen sistemak exigitzen dituen bete beharrak, padroiaren inguruan edo diru laguntzen diru sarreren inguruan eta bar. Hoiei zuzenduta ere azken sarea indartzen programa jarri gendun martxan pixka bat beraiei laguntzeko eta situazio hortatikan ertentzeko. Eta azkenengo kolektiboa esangoen duke dela haur eta familia pobrei zuzendutako arrakala digitala nolabait gainditzeko programa, ez? Eta hor, familia batzuk etzeken interneteko sarrerik edo etzeken dispositiboik, orduan hoiei zuzenduta jarri gendun beste programa bat, aukera suspertzen deitzen dana, eta haue dira gaur egun arte mantentzen ditugunak, era batera edo bestera, eta batzuk strukturala bihurtu dira, hau azkenengo hau adibidez, eta beste batzuk aigea bilatzen nola transizio hori egin. Etxe bizitza lan arloa aipatu dituzu, ekonomia arloari begira ere inflazioa aipatu beharra dago, ezta? Goraka doa, prezioak goraka doaz baita ere. Erosa ahalmena galtzen ari da, ez dakit nola aurreikusten duzue gizartearen erosa ahalmen hori, pobretzean sakontze bat egongo da aurrengo asteetan, zer uste duzue? Egia da, inflazioa azkenengo urte eta ez deuna ikusi daukagula begi aurrean, ez? Eta arduratzen gaitu, nik uste gizarte guztia dagoela pixkat xokean, noraino, ez? Noraino igo behar du, argindarrak noraino igo behar du. Nik uste dut, goendikan, eta gu ez gea hor adituak ikusi behar dela hau piko baden, edo gauza estrukturala den, ez? Eta segun zer gertatzen den, neurriak erabatekoak edo bestekoak. Guk gaur egun aurre ikusten deu, datorren urteai begira, pauso batzuk ere eman behar ditugula. Aurre ikusten deu, gizarte larrialdetako laguntzetan, genduzkan topeak, energiari inguruko laguntza jasotzeko topeak, nolabait igo behar ditugula, fleksibilizatu egin behar ditugula, ze gaur egungo fakturak eta oraindela urtebetekoak ez dakiz zer ikusik, ez? Alde hortatik, hor mugimendu bat egingo dugu datorren urteko laguntzei begira, eta aurre ikusten dugu baita ere, kopuru horiek, gizarte larrialdetako laguntzak, igo egin beharko ditugula, kopuru baten horrela aurre ikusita daude aurrekontuetan, etorriko diran beharrei aurre egiteko eta pentsatzen dugu inflazioak hor zer esan handia daukagula. Eta egoera guzti honen aurrean zaurgarrienak aipatu dituzu lehen, zaurgarri horien artean ere izango dira migranteak, ezta? Geroz eta gehiago etortzen dira Euskal Autonomia Erkidegora edo igarotzen dira hemendik Europara bidean, Irunen dago puntu gorri hori, nola heltzen zaio gai honi? Migranteen gaia oso gai larria eta tristea da, azken finean, beraien bizimodu hobeago baten bila erten, beraien etxeetatik, eta kontaktua dituzten lekutara, Europara, ez? Eta bide hori ere jasanezina bihurtzen ari da, ez? Eta arriskuz betetako bidea, eta gutxienez, egoera hortan ez gaudenak, usten dut jarri beharko gendukela gure eskuan dagoen baliabide guztiak transito hori era lasai baten eta seguru baten egin zezaten, ez? Ze hor azkenian zenbat eta gauza naziago egon, mafiak eta askoz errezago dakate inzidentzia egiteko eta pertsona hauek engainatzeko eta beraien bide hori gero eta zailagoa izateko, ez? Orduan,
nolabait korredore, guk behin eta berriz esaten ari gara, korredore seguruak martxan jarri beharko litazkela, duintasunez pertsona hauek behar duten lekura edo nahi duten lekura iristeko. Aipatu ditugu gizarteak dituen erronka guzti hauei aurre egiteko, zen nolako garrantzia dute erakundeek, hirugarren sektore soziala deituriko horrek? Hirugarren sektore sozialak gure arloan ikaragarrizko indarra dauka eta ikarrezko balioa dauka. Guk beraiekin oso harreman estua daukagu eta biltzen gera oso maiz. Eta horrela izan behar du, ez? Datu batzuk esango dizkizut, azken finean 3.900 elkarte, entidade ditugu hirugarren sektorean, ditugu 18.000 langile hirugarren sektore sozial hortan, eta 158 voluntario baino ere gehiago, ez? PIB-aren 2,1, 2,2 ere bada, ez? Orduan, ari gara hitz egiten gauza organizatu bateaz eta azken finean gizarte arloan behintzat oso ondo ezagutzen dituzte beharrak eta urtearen poderioz eta beraien voluntarioak eta profesionalak lehen mailan daudelako, aurre egiten diote beharrei. Voluntarioak aipatu dituzu, voluntarioak herritarrak ezan ere badira, ez? Gakoa baita ere proiektu hauek aurrera eramateko eta gizartarek dituen erronkai aurre egiteko, Eusko Jaurlaritzatik voluntariotza bultzatzeko lanean ari zarete, ze modutan egiten ari zarete hori? Gu kontseilua daka, voluntariotzaren kontseilua eta hor, hildo batzuk lan egiteko hildoak jorratzen ditugu, ez? Eta, atea berria daukagu, estrategia hau. Nik uste hor garrantzitsua dela zenolako erlazioa daukagun beraiekin, ez? Azkenian, danon artean egiten dugu estrategia. Eta estrategia, voluntaritzaren estrategia oso xumea da, baina oso praktikoa eta bukaeran egingo dana. Kontseiluaren aparte ditugu oso maiz juntatzen den ejekutiba bat bezala eta puntuz punto jorratzen goaz. Estrategia honek nahi duna da voluntarioaren papela indartu, ez? Eta egiten duen lan, borondatezko lan hori baloratu. Eta hortarako kanpainak eta egin behar dira, eta jende animatu egin behar dugu voluntario esatea, gure herria solidarioa beti izan da, eta solidarioa gustatuko litzaiguke etorkizunean ere izatea. Eta hortarako beharrezkoa da mugimendu horiek engrasauta egon, ez? Azkenengo datuetan esate ziguten, eguneko 70%ak erkidegoko eguneko 70%ak parte hartzezula gizarte erakundeetan edo politika erakundeetan 70%. Eta hortikan jaisten da kopurua eguneko 13,4 eta hoie dia bolondresak hirugarren sektoreako elkarte desberdinetan. Bada esanguratzua, ez? Jende asko daukagu prest momentu konkretu baten eskua botatzeko, eta gero dago beste bat, beste konpromiso batekin. Goazen jorratza konpromozio hori nola lortu. Balide Amilibia, Eusko Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburu ordea, eskerrik asko Hamaika Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Mila esker zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan Ramon Barela izango dugu orain arte. Bagara emakume artistak ikusgarritasun ezaren logikak goiburupean erakusketa jarri du ikusgai Donostiako Santelmo Museoak. Artearen historian emakume artistek izan duten presentziari buruzko hausnarketa egiten duen bilduma osatu dute Aizea Barzenilla eta Garazian komisarioek. Baina artelanen bilduma osatzea zarago, emakume artistek historian zehar pairatu duten ikusgarritasun ezaren arrazoien bila aritu dira bi ikerlariak.
Ekarketa eta erakusketa prozesua oso luzea izan da, 2 urte daramatzagu proiektu honetan lanean, proiektu honetan ikertzen, okerrez baldin banago azkenean 86-87 artista dira bertaratu dienak, orduan alde batetikan ulergarria da, ezinezkoa izan dela artista guztiak banan-banan ikertzea, ez? 2 lagun ebiligea bereziki proiektu honetan, ez eta ondoren kolaborazio ezberdinak izan ditugun baita ere, eta eskerrak horreri, baina ezinezkoa izan da guztiak banan-banan ikertzea. Hala ere, egia da, arlo desberdinetan ere ikerketatxo desberdinak egin ditugula, eta horri eskerri, adibidez, lehen ezagutzen ez genituen emakume asko ezagutzeko aukera izan dugula, ez? Eta ez hori bakarrik, baizik eta baita zenbat zantzu ere. Horregatik guretzat oso garrantzitsua zen dokumentazio esparru desberdinak ere agertzea horri erreferentzia eginez. Erakusketa honen asmoa da hildo desberdinak plazaratzea, ez? Esan bezala, prozesu luzea izan da, 2 pertsona ebiligea bereziki honen inguruan eta gauza asko atera dira oraindik ere ikertzeke daudenak. Pintore asko, emakumezko artista asko, beste esparru ezberdin asko, orduan gure asmoa gehiago da hauek aurkeztea eta esan bezala etorkizuneko ikerketak pixka bat animatzea, ez honetan jardun dezaketen baita ere. Izan zirenak gogoan izango direnentzako erreferenteak topatzea errazago egitea izan da baita ere erakusketaren gakoetako bat. Aurreko hamarkadetako emakume artistek jasandako ikusezintasuna gaur eguneko artistei erreferenteen falta ekarri die, eta etorkizunean hori gertatuko ez dela bermatzen saiatzea da lanaren helburuetako bat. Gainera, ikerketa osatu gabe gelditu dela jakinda ikertzen jarraitzeko deia ere egin diete komisarioek, arte adituei eta historialariei. Egindako lana ez dezan isolaturik gelditu, baizik eta emakume artistak azalera aterako dituen olatu baten ekarpen bat gehiago bezala. Aipatu dugun bezala, erakusketak bazitun 2 helburu, bat emakumezko artisten ikusgarritasuna bermatze eta baita ere ikusgarritasun ez horren logikak edo behintzat gakoak azaltzea, ez? Baina aipatu duzun bezala, lehenengo zati horrek ere bai ikusgarri izateak garrantzia handia du, ze asko pasada edo garrantzitsua izan da baita ere historian zehar emakumezkoen genealogiak falta izan direla bereziki euskal testu inguruan, ez? Halako arrakala handiak eman diela hamarkaden artean, eta hamarkada askok aurreko hamarkadetan emakumezko artistek egiten zituzten ekoizpenak ez dituztela ezagutu. Hori adibidez oso agerikoa izan zen 80 eta 90 arteko hamarkaden artean. 80 hamarkadan adibidez feminismotikan edan da emakumezko asko hegemonikoak hartzen etzien bestelako ekarpen batzuk egiten hasi ziren arteen alorrean, baina ondoren nola sistemak edo ez zituen onartu edo barneratu pixka bat ez ezagutzako esparru batean gelditu ziren, ez? Eta 80 hamarkadan emakumezko asko berriz ere feminismoaren ildotikan edo edaten hasi zirenean beraien ekoizpena egiteko nola 80 hamarkadakoa ez zuten ezagutzen, kanpora jontzean edo jun beharra izan zuten erreferentzia bila, ez? Bai Europara zein estatu batuetara, ez? Orduan, arlo honetatik begiratuta eta etorkizunari begira aipatzen duzuen bezala, guretzako oso garrantzitsua izan zen baita ere genealogia berri hauek emakumezkoen artisten inguruan eraikitzea. Ez arte esparruari begira baita ere, baizik eta baita ere guretzat garrantzia handia izan du arte historialariak garen honetan, hildo berriak ezagutaraztea edo ikertzeke dauden eremu hauek oraindikan ere azpimarratzea eta azaltzea artearen historiatikan ere egin daitezken ekarpenak eta ikerketa interesgarri berri horiek beste ikertzailei ere aurkezteko modu bat izan dadin, ez? Santelmo Museoaren beraren Gipuzkoako Foru Aldundiaren Gordailuaren eta Kutxa Fundazioaren bildumetako obrek osatzen dute erakusketa, eta 2022ko martxoaren 13 arte egongo da ikusgai Donostiako galerian. Epe horretan, komisarioek gidatutako bisitak, mailinguruak eta bestelako eskaintza zabala antolatu du Santelmo Museoak. Bildumaz gozatzeaz harago, gaiaz hausnartzeko aukera emanez bisitariei. Zeinen ederra izango den fest jaialdia aurkeztu du Zetak taldeak. Peio Reparazek zuzentzen duen proiektuak iragan urtean iragarri zuen jaialdia egiteko asmoa, eta lekua eta kartela argitu gabe ere, jada 2000 sarrera zituen salduak ekitaldiak.
Atzeratu behar izan zuten, eta orain parte hartuko duten zenbait talde jakinarazi dituzte antolatzaileek. Zetakekin batera, Gatibu, Iseo Andodo Sound, Zo, ETS, Maria Arnal y Marcel Bagués, Los Chicos del Maíz, Sua eta Adriana Gaulter ere arituko dira, oraindik baieztatzeke dauden beste zenbaitez gain. Ekitaldi erraldoia izango dela iragarri dute, Barakaldoko beken datorren urteko apirilaren 2an ospatuko dena. Bien por alejar el mal, mediocridad de manual, pobreza espiritual. Mundu guztiarentzako topagune bilakatu nahi dute jaialdia. Herri txikia izan arren, Euskal Herrian horrelako gauza handiak egiteko gai garela erakusten duen erakustaldi bat izango dela adierazi dute antolatzaileek. Euskal Herriko urteko musika eta gizarte ekitaldi nagusi bilakatu nahi dute jaialdi berezi hori. Esan bezala, Zetak taldeak antolatzen du. Panda Artist Management enpresarekin batera eta Bizkaiko Foru Aldundiaren babesarekin. Hala, zenbait talde parte hartzaile eta ekitaldiaren data eta lekua iragartzearekin batera, urteroko zita bilakatzeko asmoa ere agertu dute antolatzaileek. Jendea ohitu dadila, apirileko lehen larun bat guztietan lagunekin hitzordu bat izatera. Zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekia. Zure gelako ume baten guraso... Abenduaren 18an Bilbon jokatuko den Bizkaiko bertsolari txapelketako finalak baditu parte hartzaileak erabakita. Iragan asteburuan jokatu zen 3. eta azken final aurrekoa Larrabetzun eta Nerea Ibarzabal Salegi markinarrak irabazi zuen hura. Hala, zuzenean lortu zuen finalerako sailkapena. Aurretik Gorka Pagona Barragak eta Etxaun Lekuek eskuratu bezala, Etxebarriako eta Kaldakaoko saioak irabazita. Egin dezaken, zu ibiltzen zara hor. Hiru horiez gain, beste 5 bertsolarik osatuko dute finala. Aurreko fasean puntu gehien eskuratu dituzten 5 alegia. Hain zuzen, Aitor Bizkarra Ruiz, Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola, Jone Uri Albizuri, Onintzen Beita Maguregi eta Xabat Gaieta Beitia Abaroa izango dira txapelaren lehian datorren larun batean. Miribillako Bilbao Arena pabiloian ospatuko da finala eta han izango diren 8 parte hartzaileek lekua bermatua dute 2022an jokatzekoa den bertsolari txapelketa nagusian. Ez dira bakarrak izango aldiz. Bizkaiko txapelketan aritutako Mirena Muriza Plazak eta Oiana Bartra Arenasek ere lortu baitute txapelketa nagusian aritzeko txartela. Gainera, Bizkaiko txapelketaren talde antolatzaileak jakitera eman du nork jantziko dion txapela 2021eko irabazleari. Aurrenekoz 2 lagunen artean egingo dute, Moisesen Beita eta Joseba Etxeberria. Haiei omenaldia egitea erabaki du haiek ere kide diren talde antolatzaileak. Biek batera txapela janztearekin, taldean egiten denak duen balioa azpimarratu eta simbolizatu nahi izan du elkarteak. Maiaren ganera. Eta egunero lege solasaldiari bide emango diogu eta gaurkoan gurekin dugu Ramon Barela, eguerdion. Eguerdion, Leire. Bueno, lehenik eta behin COVID ziurtagiriaren gainean hitz egiten hasiko gara, eta ere gaur sartu baita indarrean berriro ere edapen hori, ez da soilik 50 tik gorako pertsonen jatetzetan ezarriko, bezik eta edatu eginda, hainbat lekuetara, ez da, ospitaletara, adinekoen egoitzetara, kiroldegietara, eta bar, horixe bai, salbuetzita gelditu dira aire zabaleko kirol ekitaldietan, kasu futbol zelaietan, ikamika handia sortu duen eta sortzen ari duen gaia da, ez? Nola ikusten ari dituzuzuk egoera? Bai, bueno, gutxienez nik uste ositego gorenak joan den azten, oindra bihazte ateratako ebazpenaren ondoren, ja, bueno, hainbeste hilabetez egon den judizializazioari etena eman diogu Euskal Autonomia Erkidegoan, gutxienez nik hori baloratu nahiko nuke, ez da, lehenengo aldiz izan da, lehenengoan, nahiz eta aire librean
esartzeko horri uko egin auzitegi nagusiak Euskal Autonomia Erkidegoan, lehen aldiz izan da, lehenengoan Eusko Jaurlaritzari baiezkoa eman diona, eta hori eteteak nik uste onura ekartzen diora gure segurtasun juridikoari, eta baita hiritarrei jakiteko zeintzuk diren ezarrita dauden neurriak eta zalantzetan ez egoteko. Eta baitaren ikuste, Hugo Mayorren Ikerbasqueko ikerlariaren lanari helduz, zentzuzkoa dirudiela, bai, gure osasuna babesteko zein txertaketa kanpainaren arrakasta hori areagotzeko indartzeko barrualdeetan, barrualde guztietan, COVID ziurtagiri hori sustatzeko. Nire kasu pertsonalean egia esan, babes sentitzea eragiten dit. Jakitea, nire ingurukoek txertatuak direla, eta nahiz eta transmisio hori omikron eta deltarekin handiagoa izan daiteken nahiz eta txertatua egon, nire ingurukoek murrizketa hori daukate, eta gainera hospitalizatuak izateko edo heriotza hiltzeko edo aukera gutxiago izan. Txertatzea, bultzatzea, txertaketak bultzatzea omen da, COVID ziurtagiria ezartzearen arrazoi nagusietako bat, lehen esan duzuzuk, seguruago sentitzen zarela, ez alda, ala ere, segurtasun faltsua izan ere gogoratu dezagun, txertatuta izan da ere, kontagiatu, kutsatu zaitezkela, ez? Bai, egia eta gainera omikron aldaerarekin hori diot, ez da, geroz eta aukera gehiago dagoela infektatzeko, nahiz eta txertoa jaso, nahiz eta hasiera baten alfa eta betako aldaerekin hori ez gertatu hainbeste gutxienez. Baina, ez dakit, segurtasunaren ikuspuntetik, ni gurasoekin noanean, adibidez, Baskaltzea gurasoek 50 urte dituztela, ez daudela justu arriskua dinen, baina hortik gertu daudela. Horrek, azken finean, ez dakit, inguru horretan sartzeak, bai albidetzen dira jakitea, ingurukoek edo izango dugula ziurtasun bat, gaixotasun larria ez izateko, hospitalista, hor ez dut hitz hori izango, baina, eta larritasun hori murrizteko, bermeak baditugu, agian infekzioarenak ez, eta kuarentena edo 40 aldi horien ez izateko bermeak ez ditugu, baina bai gaixotasun larria ez izateko bermeak baditugu hori fijo, orduan, Hamaika telebistako talde bat kalera atera da, zuzen COVID ziurtagiriaren gainean, herritarrei beraien iritzia zein den galdetzeko, eta ikusiko dugu zeintzuk diren erantzunak. COVID ziurtagiria eremu itzietara zabaltzeko neurria indarrean sartu da. Hala, ziurtagiria eskatu ahalko dute ostalaritzako eremuetan, zentro soziosanitarioetan, zahar-etxeetan, kiroldegietan, kultur ekitaldietan eta espetxeetan. Beti ere azken 14 egunetako intzidentzia tasa 100.000 biztanleko 300 kasutik gorakoa bada. Orain arte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ziurtagiria eskatu ahal zen, aizia eta dantza uztartzen dituzten establezimenduetan, pub eta taberna berezietan, eta 50 pertsona baino gehiago hartzeko baimena duten jatetxeetan. Hala, Hamaika telebista Bilboko kaleetatik ibili da COVID ziurtagirien inguruan herritarrek duten iritzia ezagutzea aldera. Bueno, ni badekot, behar bada, ondo dau. Neurri guztiak ondo dauz, nire ustez. Bale, honeko goratzen dit, orain dela gitxi Igor Meltxorrek idatzi zuen mobidatxo bat, nola azokan egon zirela txandak, 2.200 pertsonako txandak, guztira 25.000 pertsona egon zirela, eta bien bitartean, anoetan bildu zirela Real Sociedad kontra Real Madrid, pues aquí 37.000 persona eta bar, iruditzen oso selektiboak direla movida hauek eta ez direla egiten benetan osasun neurriengatik, baizik eta ekonomikoki ere interes horiek bilatuta egiten direla. Aquí nos hemos vacunado todos, entonces la vacuna al final pensábamos todos, ¿no?, que era un poco la salvación o la cura de todo esto, ¿no? Y al final pues creo que no ha valido de mucho. Tristura matei, baina, ulertzen dut, babes kontu bat dela. Badirudi dago erderaz esa era de más vale prevenir que luego lamentar, así que ulertzen dut. COVID ziurtagiria musukoa edukiaren muga, pandemia hasi zenetik Eusko Jaurlaritzaren kudeaketaren inguruan ere galdetu die Hamaika telebistak herritarrei. Danak edozer pertsona, edozer instituzio ante lo desconocido egiten du nahi duena, nahi eta ahal duena. Beste pandemia badago, segurazki hobeto egingo dute.
podido superar una vacuna, yo creo que al final solo están buscando métodos que al final solamente nos están haciendo prohibir, o sea, nos están cohibiendo a hacer cosas, ¿no? Al final, yo creo. Nik uste dut dabizela Amazonia zeharkatzen, orduen ez dakizie, inop ez daki. Ni enaz ez dekot argudiorik esateko txartoin jauenik, ez osoin ondo dauenik. Zait, ez diztuztela eukin interes komunak edo jendearenak begipuntuan, baizik eta izan direla asko ere gehiago ekonomikoak, orduan nik esango nuke Jaurlaritzak ez duela oso ondo jokatu. Iritziak iritzi, koronavirusaren izurriaren goraldi betean kokatu behar da COVID ziurtagiriaren edapenari buruzko afera. Izan ere, marka guztiak hautsi dituzte azken asteotako positibo kopuruek. Hortxe entzun eta ikusi ditugu pertsona desberdinen iritziak, iritzi oso bestelakoak, oso desberdinak, ez bakoitzak berea du. Batek esaten zuen, txertoarekin bazirudiela pandemia amaituko zela eta ikusten ari garela hori ez dela horrela guztiz, ez? Bai, ez transmisioa ematen dalako eta hori egia da, itzen dugu hori buruz justo bideoa baino lehen, baina nik apuntatu eta goratu nahiko nuke azkenean joan den urteko konfinamendua berriro ekarriz, ez da? 2008ko martxoko konfinamendua gaurra ekarriz. Zein zen helburua? Azkenengo helburua zen erietxetako presio hori murriztea. Azken finean osasun sistema osoaren bermatze hori mantentzea. Eta orduan, azkenean COVID ziurtagiriaren kanpaina honek bi gauza lortu ditu. Batetik, adibidez, nire adintartean joan den hilean edo 189 zeukan txertoa jasota, txertoaren bi dosiak. Astelehen honetan begiratu berri dut, aste bete daramatzala uste dut ziurtagiria Euskal Autonomia Erkidegoan, eta ja 4 puntu igo da, edo 5 puntu. Eta gero beste helburua izango litzateke onuragarria dela osasun ikuspuntutik, bereziki erietxeratuen kopuru hori jeisteko, eta hori ikusita daukagu ja. Estatistikek Espainiar Estatuko Osasun Ministerioak zabaldutako estatistikek erakusten dute zioetan daudenen artean txertatuen kopurua askoz basuagoa dela, txertatuak ez dauden kopuraren kontra jarrita. Bereziki jakinda zein bat gauden txertatuta Espainiar Estatu osoan 190 inguruan egongo garela, eta zeintzuk ez dauden txertatuta. Orduan, ez dakit, bi helburu horiek kontutan hartuta, bai bultzada emateko txertaketa kanpainari zein zenolako onurak ekartzen duen horrek, eta azkenengo helburua izanik erietxeratu kopuru hori murriztea osasun sistema ondo funtzionatu daiten, nik uste, ez dakit, helburu ona dela. Egia da, transmisioari ezin izango diogula amaiera eman, berez ikusita zenolako aldarak dauden, omikron aldera, guk uste genuen oin dela, ez dakit, zenbat hilabete hasi zan hori, 6 hilabete izango zen, ni hemen egon nintzen, eta hitz egiten, zenbat, ze askar edatzen den. Bitxu oin omikronekin askarrago edatzen dela, diruenez transmisio horri amaiera ematea oso komplikatu izango da. Hortun, helburua izan barko litzateke hori, gaixotasunaren larritasuna hori murriztea, eta horrek txertoak lortzen du. Ospitaleetan presio hori ekiditea da, helburu nagusienetako bat, azaldu duzun bezala, eta presio hori igertzen hasia da dagoeneko baita ere lehen arretan, ezta? Hainbat kutsatze ematen ari baitira, arakatzaileak ere lanez gainezka daude, eta honen gainean osasun sailak neurri bezala hartu du, berak esan da, lehen mailako horretako hainbat kontsulta atzeratzea, ezta? Nola ikusten duzuzuken neurri hau osasun larrialdi betean? Bai, nik uste kezkagarria dela, ontxe dagoen nik uste egoera osasun publikoa sisteman, eta ez da nik uste bakarrik gurearen kasu bat, nik uste nahiko edatuta dagoelako, eta bereziki nik uste harrapatu duelako Osakidetza, hain zuzen ere, inflexio puntu baten erdian. Eta guztiok harrapatu gaitu azken olatu hau, nik uste inflexio puntu baten erdian. Nire COVID-arekiko jarrera urrian, etzen azaroan bezalakoa. Eta nik uste gu guztion eta epidemiologoen baita ere zen, nik gutxienez ez nituen horrelakorik entzuten, baina gu guztion jarrera zen, hainbeste txertaketa kopuruarekin eta hain gutxi kasurekin nik uste edo guk uste ez dela ezer larri gertatuko. Orduan eman ziren
Osakidetzaren baitan errefortzuzko 4.000 pertsona horien kaleraketa, baina beti ere jakinda maiatzen izango zirela lan eskaintza publiko hori, lan postu horiek onkortzeko eta mantentzeko, baina epe hori, tarte hori, urritik eta maiatzerako tarte hori, utzik egon da, eta orduan inflexio puntu horren baitan gertatu da. Aztarneri dagokionez adibidez, Osakidetzak baitu oin 375. Hitz egiten da, 382 izango litzatekeela kopuru egokiena, 18.000 biztanleko, ez dakite munduko osasun erakundeako gomendatzen duen ala ez, eta gainera 600 gehiago kontratatuko dituzte. Nik uste izan dela inflexio puntuaren erdian harrapatu dituztela. Baina ziur nago ikusita ze aldaketak emango diren oin aztarneriekin eta ze aldaketak emango diren kontratazio berrikin, agian epe laburrean konpondu daiteken zehozer izango dela. Hala ere, ondorioak agerikoak izaten ari dira dagoeneko, bai lehen arretako zerbitzu horretan, hartak atzeratzen ari direlako, telefonoa ez dutela hartzen, hainbat pertsona ikusi dugu, kasu horiek azaltzen ez da, eta noski langileek ere bere gain hartzen dute gertatzen ari denaren zati handi bat, lehen arretan baita ere gogoratu dezagun, salatzen ari dira langileak luze beraien lan egoera eta lankarga handia. Gaur izan dugu magazinean, SK sindikatuko arduraduna delegatua den Imanol Rodriguez eta halaxe azaltzen zuen berak egoera. Guretzako erabaki okerra da, ditugun beharrei kontra egiten dion erabakia. Inbertsioa gehien falta dugunean, murrizketekin datoz. Eta oso ahul dagoen lehen arretari beste kolpe bat ematean. Praktikan horrek zer esan nahi du, patologia kronikoak dituzten milaka pertsonek beste bine ere osasunerako eskubidea mugatuta ikusiko dutela. Eta egoera honen aurrean bada, esaten duenik, osasungintza pribatura bultzatzen ari duela egoera honek, azken finean. Ikusi beharko nik uste hori, lehen esan bezala, epe ertainera eta luzera begira zenolako eragina izango duen honek osasun publikoan. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan fokua jarriz edo, Eusko Jaurlaritzak lortu berri du akordio bat EH Bildurekin lehen arreta hori indartzeko. Eusko Jaurlaritzak jadanik zeukan estrategia horri 30 milioi euro gehiago bideratzeko. Tira, ez dakitzen nolako onurak ekarri duen, baina Eusko Legebiltzarraren Euroko 80ak uste du horrek bidea argitu dezakeela epe ertainera begira noski. Baina nik uste fokua bertan jarrita eta ikusita zenolako testigantzak izan diren batez ere Twitter eta gainera azken aste honetan izan dira gehienak, ez dakit, nik uste nahiko tentsionatuta dagoela momentu honetan, ikusita zein den Euskal Autonomia Erkidegoko intzidentzia metatua eta nola goraka jarraitzen duen, zein den zioetako egoera baita ere, ez dela beste olatuetako adina, baina 91 pertsona, 93 pertsona zeudela gaixorik zioetan, orduan nik uste momentu enten komplikatua dela oso, eta epe ertainera eta luzera begira nik uste aldaketak emango direla, eta bestela aldaketa horiek emateko presioa jarri beharko da bai. Ikusiko dugu zertan gelditzen den egoera kezkagarri hau, eta gaiz aldatuko dugu eta Bilbora begira jarriko gara, izan ere gaurkoan Bilboko alde zaharrean bertan etxegabetze bat izan da, ez ohikoa den etxegabetze bat, izan ere jabe handi batek erosi baitu etxe bizitza bloke oso bat, eta bertako bizilagunek behartuta ikusi dute beraien burua etxe bizitza hori ustera. Informazioa osatuko dugu jarraian. Herribera bederatziko operazio espekulatibo hau bere bukarara heltzen da. Jabe berri batek, espekulatzaile handi batek eraikin osoa erosi du, eta 5 familietatik 3 gaur alde egin beharko dute. Herribera bederatziko auzokidea gara, eta etxe bizitza sindikatuarekin batera alde zaharrean ematen ari den enegaren operazio espekulatiboa salatu nahi dugu. Udaldean enteratu ginen gure auzoan hainbat jabetza dituen jabe handi batek gure etxeak erosi zituela eta hilabete batzuk izan ditugu 20 urtetako oroitzapen eta sustraiak kutxetan sartu eta alde egiteko. Izan ere, jabe berria helburu argi batekin iritsi da auzora, etxe bizitzen balioa handitzea, eta ordaintzen genituen alokairuak
errenta altuagoengatik ordezkatzea. Eta bere planetan noski auzokideok soberan gaude. Etxegabetzeko modu asko daude eta guzti hauek legalak dira gure herrian. Gure kasua, herriberan eman dena, estadistika ofizialetan agertuko esten etxegabetzea izan da. Beste hainbat bezala. Gurea, tamalez, ez da kasu isolatua. Urteak dira gure auzoak, kaleak eta bizitzak salgai jarri eta merkantzia bihurtu dituztela. Testu inguru honetan, horrelako operazio espekulatiboak ez dira soilik eskrupulorik gabeko jabe maltzurren maniobra individualak. Gure bizitzak haiek jabetzen gainetik daudelako, borrokan jarraituko dugu. Aurrean izango gaituzue. Gora autodefentsa eta gora klase elkartasuna. Egoera, aurre ikusita zegoen bezala, gaurko data gendeukan etxea utzi eta giltzak entregatzeko, eta hori da egoera. Giltzak utzi ditugu, baina aurretik, ze sindikatuarekin bateta, eta auzokideekin batera, agerraldi bat egin dugu, pixka bat isilpeko kaleratze honen aurrean, publiko egiteko eta kalean gaudela, kaleratu egin gaituztela, esateko 19 urte, nire kasuan 19 urte ondoren. Horte ikusi dugu gaur goizean AZET etxebizitza sindikatuak eta auzokideak egindako agerraldia eta baita ere gurean izandako solasaldi hori Nerearekin bertan gaur bere etxebizitza utzi behar izan duena 19 urteren ondoren, zelako latza, ia 20 urte etxebizitza batean eta batean jabe berri bat etorri eta hori utzi behar izana, ez? Bai, bueltakan enbilen kortea ikusterakoan nire buruan haien prestatuna neukana abstrakto egia izan ahalko litzatekeela eta errealitetik at. Eta esango dut nik uste garrantzitsua delako esatea, baina lehendabizi hori esan nahiko nuke ezagutzen duela benetako ez dakit errealitate hori eta nik esango denen arteko satia luzea dela, orduan nire elkartasun osoa bertako auzokideei, baina berriro ere, barkatu, baina epe ertainera edo luzera begiratuta estatutik etorriko den etxebizitza lege hori eta ikusita zein izan den Euskal Herria Bilduren eta Eusko Jaurlaritzaren arteko akordio berri horien, nik uste horrelako ekintza espekulatiboei nolabaiteko etena emango zaiela. Ikusita bereziki jabe egotza handia duten entitatei murrizketa jarriko zaiela alokairuen prezioetan. Orduan, zehazki kasu honen adibide ezin hobea izango litzateke. Lege hori indarrean balego eta akordio hori martxan jarriko balitz, kasu honetan Bilboko Aldazaharren ez litzateke inolako igoerarik egongo tope bat egongo zalako. Edo ez litzateke egongo tope horretatik gorako igoerarik. Orduan, besterik gabe balioan jarri nahiko nuke gutxienez pausoak ematen ari direla ez justo adibide honi erantzuna emateko, baina bai epe ertainera eta luzera begira, baina berriro ere ekarrez hori abstrakziotik eta agian urrunetik datorren honi, baita ere nire elkartasuna du nahiko niekela bertako auzokideei bai. Baikorra zara, etorriko diren neurrien gainean, hala ere gaur egun ere badira neurri batzuk indarrean, baina teorian bai, baina praktikan ez dira betetzen, eta hori da baita ere AZET sindikatuak salatzen zuena, jabego berriak alokairua bermatu beharko liekela bertakoei, baina ez duela egiten eta orain negoziazio prozesu bat hasi beharko dutela jabearekin, beraz teorian gauza bat egin beharrean, praktikan beste bat egiten denean, zenolako garrantzia duten horrelako ekimen herritarrak, ez? Bai, gizarteko eragileek honelako kasuetan erakusten duten ez bakarrik etxebizitzarekin zuzenean daukan lotura baizik eta psikologikoki. Horrek hori sufritzen ari duen familiarentzat ekartzen duen elkartasun sentimendua eta bai psikologiko ekarri dezakeen babes sentimendu hori ukaezina da. Eta horrelako lanak beharrezkoak dira, edozein gizarte osasuntsu baten.
Baina, bai, egia zen, hori, baikorranaz etorkizunera begira, baina etorkizunean nik aipatutako hori arazoak izango ditu. Ziur nago ez duela etxe bizitza arazoarekin akabo ingo, eta ziur nago baita ere arazoak izango ditu lege horrek, eta bestelako arazoak izango direla baita ere, baina egia zen nik ez dakat inolako horrekiko erantzunik edo konponbiderik, baina beti ere horrelako eragileen lana eskertu beharra dago, elkartzen duten babesa eta baita ere ikuspuntu hori defendatzeko familia hori eskatzen dute plataforma edo. Eta horrelako kasuak ikustaraztea ere garrantzitsua da azken finean, ez? Beraiek aipatzen duten bezala kaleratze isilak deitzen diete horrelakoei, izan ere normalean ohituta gaude ez kaleratzeak izatea ordaindu ez izanagatik, baina hauesek ez dira horrexegatik gertatu baizik eta beste jabe handi batek, hainbat etxe bizitza dituen jabe batek eraikin osoa erosi duelako eta dirudi gainera presioak igotzeko sedea duela eta espekulazio egiteko sede hori duela, ez? Erosi balin badu eraikin osoa nik uste asmo argi dela. Ez da izango, ez dakit, karitatea batik. Orduan, hori, horretarako, nahiz eta hori erantzun sistemikoak eman behar dira legearen eskutik, eta legea aldatzeko asmoarekin horrelakoak ez gertatzeko berriro, horrelako limiteak jarri beharko dira. Ez bakarrik agian alokairuaren presioan, baizik eta agian, ez dakit zenolako jabetza izatearen, haiek ezaten zuten, ez da, jabetzari limite bat jarri behar zuen eta gure bizitzak zirela. Ados, ze mailara arte jarri behar zaion jabetza horri limitea eztabaidagarria izango litzateke, baina logikoa denez, ez dakit fondo bat izango da edo ez, baina funts batek erosten baldin badu eraikin konplexu oso bat ez da izango bertoko kideen etxe bizitza eskubidea setzeko. Orduan bai, horrelako agian etena eman beharko litzaieke, eta bai, horretarako erantzun estrukturala behar dira, eta barkatu, badakita abstraktua dela, baina Ez oso ondo, eman dituzun gako guztiak, Ramon Varela, denbora joan zaigu, azkenean, eta horixe, eskerrik asko gaurkoan emandako gako guzti horiengatik, eta hurrengora arte, itxaroten zaitugu platoan. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara, eguneko albiste nagusiekin, Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondiztan? Ez Olentzerori eta ez Mari Domingiri, ez erregei, ez eta Papa Noeli ere. Aurtengo gabonetan eskatu zure desioa Euskalteli. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik Kopo Findek 3 lite 5G,